Bilboko Rekalde aretoan otsailaren 10 arte ikusgai dagoen Luis Kandaudapen erakusketa, orain arte instituzio publiko batek margolari honen artelanei buruz egin duen erakusketa antologikorik osoena da. Kandaudapek lan garrantzitsuak egin ditu arlo piktorikoan esperimentazioa eginez. 80ko hamarkadaren hasieran azaldu zen belaunaldiko euskal artistarik esanguratsuenetako bata. Erakusketaren ibilbidea ez dago ohiko muntatze kronologiko baten arabera eginda. Egilearen mintzaera piktorikoan izan den bilakaera erakutsi nahi da, eta pieza bakoitzaren banakotasunaren aurrez aurre jarri nahi da ikuslea. Erakusketan 50 artelan baino gehiago dituen aukeraketa bat bildu da. Artelan guztiak oso adierazgarriak dira, hala 80ko hamarkadaren amaierakoak, nola azkenak, oraintsuko sorkuntza lanak. Margoek eta filmek artistak urteluzez egin duen lan sakona islatzen dute. Horrez gain sortzaileak ia egunero lantzen dituen marrazkiez osatutako ohar liburuzketako erakusgai batzuk aurkezten dira. Erakusketak sakon berraztertzen du egilearen ibilbide artistikoa. Izenburua hau da, Ehizaren legeak.